Azkenean, ia bi hilabete izan dudea, eta egin dugu planteamenduan lehenengo bi asteetan, aztertu pixka bat orain arte zer egin dugun, zer nolako jokoa azaldu dugun, zer behar dan, zer egin dugun ondo, eta gero azken asteetan pixka bat hori landu. Joku aldeetan, nik uste behar genula pixka bat afinatuak, hobeto, eta hor txibilia. Nahiko zaila izaten da, tentsioa mantendu, entrenamenduak ere egitea, konpetiziorik gabe zaila izaten da, eta saiatu gara partido, gutxinez bi partido astean sartzea, jendea hor konpetizio puntu horretan mantentzeko. Ondo, nik ondo ikusi dut, azkenean, baina ere ez dira ofizialak, gero partido ofizialetan tentsio asko handiagoa da, zer gertatzen da asko importanteago, bi puntu daude jokoa, eta beste lagun arteko partidoetan ez dago, bakarrik jokua dago ez emaitza, eta orduan ikusiko dugu, nola erantzuten duten jokalaria, baina nik uste dut ondo. Bai, zen genituen 9 egun oporrekin, eta gero bueltatu zian ondo, usten genuen, baina pixka bat hobeto, ere entrenamenduan berehala sartu zian, eta ondo, egia esan da, buelta politia izan da. Hola, aurretik ikusitak bai, eta hori nik uste horrela ikusi behar dela, ez? Azkenean, rokasatazua zen taldeen artean diferentzia dago, bat goian dago eta bestea izan beste, ezta? Eta orduan diferentiak izan dira, taldeak eta aurkariak eta guzen nolako jokoa erakutsi beharko dugu, batean kontra eta bestean kontra nik uste desberdin izango dela. Baina, azkenean entrenatzen dugu irabazteko, eta hori izango da planteamendu, entrenatu irabazteko eta besterik ez. Irabaztea eta ondo jolazten, nik uste bi horiek ez. Pentsatzen dugu ondo jolazten badugu irabazteko posibilitate asko gehiago izango dugula. Gerta daiteke, gaizki jolazte partida batean eta irabazi duen gero epe luzerako ez da ona izaten. Veronika Acuña ez duela jolazteko temporada osoana eta gero nintzen du nahi, hor sail daudela bere probak nola ateratzen dira, baina momentuz entrenatu da. Nabaritzen dugu, jendeak esaten digula, kalean eta edo behintzen esaten dute, ligau guria dela. Orduan, nik uste kanpotik erresa ikusten dela eta barruan ez dela erresa ikusten. Azkenean, lana asko egin behar dela partidak irabazteko, ez aurten, beti egin dugu, eta orduan ikusiko dela. Ez dugula ziurtatzen ezer, baina lana egingo dugula hori nintzat saiatzeko lortzen, hori bai, baina ziurtatu ezin dugu.